Egunon zuri, Andoni, eta egunon ikusentzule guztioi izango eskaraba pozik, izango eskaraba gaur pozik noiz bestela, pilotazale denontzat da gaurko hau egun handia, eta guretzat ere, zuk esan bezala berriketan aritu behar dugun ontzat ere, dudarik ez da, denoi gustatzen zaigu partidu onak handiak ematea, eta zalantzari gabe urteko partidurik handiena buruzburuko finala da. Jose Antolosa, egunon. Egunon. Haze giroa dagoen, final handietakoa, noski. Ikeragarri bai, eta ez hemen frontoien bakarrik, gaur goizen 10:00 ja fronto inguru beteta zen. Jokatzaileek ze diru daun ikustea, beste atzuk osarikin etxetit horrita, beste atzuk osaltzen, beste atzuk berriz giroa ikusten, ikeragarrizko giroa izatek. Eta oain frontoia erabat beteta ia, eta ia partidu hasteko zai pelotazalek. Eserlekuetan pausatzen ari dira orain ikusleak, pixkanaka, oraindik ere kontrakantxa bete xamartuta dago baina. Dena den bere alaxe, pausatuko dira denak bakoitza bere eserlekuan. Eta hemen lanerako prest daukaguna bestea, Koldo Aldalur gainera lehentxeago hasita, hor kanpotik lehen konexioak egiten. Eta gaur lan egin beharko duen beste bat dauka gainera ondoan. Botilerorik famaturik baldin bada, hauxe da, famatua eta dakiena. Martin Ezkurra, ea zer dion Martinek, Koldo? Egunon bai, Xabier, eta ikusten zaituztegun guzti hori, alaxe da, Martin Ezkurra dugu gurekin. Martin, okerrez banaiz, 18 txapela irabazi dituzu, bueno, zure pilotariak irabazi, eta hala ere, nola sentitzen zara, horrelako beste final baten aholkulari izan behar duzunean? 17 ez, bai, 22 irauzi. 22 txapela. Baina lehenbizek egunin bezala. Zer moduz etorri da Patxi Eugi? Patxi oso ongetorre da gaur. Oseak dena eskutatek eta fiziko eta dena onge dau, da responsabilidade bestire dena, favoritoa besti da, eta nek uste gaur lasai atea behar luken. Ze partidu espero duzu? Partido gorra izan dela uste dut, Taka dakido izan dela, baina nek uste partido gorra inen duten. Suerte izan dezazuela. Eskerrik asko zu. Martin Ezkurra. Gaur ere botileroen aulkitxo horretan eta mutil honi Agoizko Patxi Eugiri eman beharko dizkio aholkuak. 28 urte ditu Patxik, metro bat eta 82 zentimetro, 76 kilo jartzen du hor, nik usteia gehiago ere badela Patxi, Bai, etzekit hor pixu eta aspaldiko gibal izatetu numeroik eta erabat aldatzen ezaitu harren. Hazi ez dut uste haziko zenik, gora behintzat, baina nik uste zabaldu eta pixu hartu egin duela. Nik uste gaur egun hori baino kilo gehiago badituela Patxik. Eta palmaresa berriz hause duzuen, eskuz banakako txapeldun 86an eta 89an, lauterdiko 2 txapelketa ere baditu irabaziak, 92an eta 14an, eskuz binakako txapeldun orde izan zen Zeziagarekin 97an, eta lauterdiko txapeldun orde beste 2 urtetan, azken 2 urteetan hain zuzen ere. Nagorek batean eta Unanuek bestean, gendu zizkioten 2 azken lauterdiko txapel horiek. Baina datu horiek gauza bat uzten dute argi. Azken urteetako final handi gehienetan horri izan dela Patxi Eugi. Eta finalak galtzeko ere iritsi beharra dago. Eta gaurko favoritoa, gehienentzat behintzat ala dela ematen du eta Ruben Beloki, burlatako atzelariak 25 urte baizik ez. Ja, veterano baten jakinduria daukala esan liteke eta kantxan egoten eta gauza asko ikasi ditu Rubenek. Baina oraindik 25 urte besterik ez. Metro bat eta 85 zentimetro, 85 kilo. Eta Ruben Belokiren palmaresa ere 25 urteko mutikozkor batentzat pentsa. Eskuz banakako txapeldun 3 aldiz izan da, 85an, 18an eta 19an. Eskuz binakako txapelketa behin irabazia du, txapelketa nagusia, 96an Kapellanekin. Bigarren mailako eskuz banakako txapeldun ere izan zen, hementxe bertan, Donostiako orduan Anoeta zen hartan, Irazolaren kontra. Euskadiko eskuz binakako txapeldun ere izan zen 95an eta txapeldun olimpikoa ere bai 92an Bartzelonan profesionaletara pasatu aurretxoan. Biak dira azken urteetako final gehienetan egonak. Eta beste botileroa, Mikel Unanue. Añorgatarra izango du gaur ere.
laguntzaile Ruben Belokik. Bai, Xabier, eta diru kontuak ere aipatzen baditugu segundu batean besterik ez baldin bada ere. Mikel Berazaluten erekin dudalako. Mikel, gogorra aritzarete lanean, ze diru kontu dago? Diruen laurera tanakatzen. Baina azpilli diru asko da, 4.000 diru asko da azpilli. Goiti baino goitia azpilli. Zergaitik erortzen da beti hainbeste dirua baten alde? Baz da nada, azkeneko partidu, Beloki partidu hona iban da, gentie, apen zaute, horretik egote dut dirue. Horretik dirue goitik asko da. Zuerte asko, eta lan asko egin dezazuela. Bale, eskerrik asko. Mikel Berasaluze honek ere lan asko egin nahiko du eta egingo du, bai, ez da zalantzarik. Eta begira, azken 5 urteetako txapeldun eta txapeldun ordeak dira hauek. 89an astelenan Eugik 11an utzi zuen Elkoro urte berean, badakizue iaz 2 txapeldun izan zirela eta Belokik 9an utzi zuen Arretxe. Aurreko urtean duela 2 urte Belokik 22 eta 13 menperatu zuen Eugi. Aurreko urtean 87an Arretxek Elkoro 18an utzi zuen final gogor hartan. Eugik Arretxe 19an aurrekoan 86an eta 85ko finalean berriz Belokik 22 eta 15 irabazi zion Inazio Errandoneari. Oraingo txalo hauek kantxaren erdira pankarta handi hori Euskal presoak Euskal Herriratzearen aldeko pankarta atera dutenei eskaini dizkiete hemengo ikusleek. Eta kontra kantxa ez ezik, kantxa ere betetzen ari zaigu orain. Hor duzue Martin Ezkurra, eta lehen esan dizuet, une batez ikusi duzue Mikel Unanue bera ere, hor Jakingo aldugu Xabier Mikelek zer dioen. Ea, zer dioen Mikelek? Bai, galdera bat bakarri Mikel, zer moduz dago Ruben, zer moduz ikusi duzu? No, hain ondo dago, gero ikusiko enberdeu, baina ondo hasieran aber nola hasiko da. Bera oso favorito da, hori Patxirentzat ona da, ala ez? Bueno, ni uste dut, oain normala dago partidua, ez dakit nola Patxi nola izango da, baina ni uste dut berdina izango da bientzako. Zerrek asko eta suerte izan. Vale. Mikel Unanue, mutila ondo dagoela esan digu Mikelek. Euskal presoak Euskal Herrira ekartzea aldarrikatzen zuen pankarta hori hortxe geratu zaigu. Kantxan bertan eta atera dutenak dagoeneko erretiratu dira. Dagoeneko pilotariak bakarrik orain Atano 3. izeneko pilotaleku honetako kantxan. Eta begira orain arte aurtengo txapelketan zer lan egin behar izan duten batak eta besteak ona iristeko. Belokik Goñiren kontra jokatu zuen. Estualdi desentea pasatu zuen, baina azkenean 12an utzi zuen Oronostarra. Eta Nagorek berriz 6 tantu baizik ez zizkion egin Burlatako pilotari handiari. Eugik Armendariz aise menperatu zuen, erakustaldi bikaina eginez, 22 eta 9 irabazi zuen, Arretxeren kontra askoz ere larriago ibili zen. 22 eta 16 irabazi zuen Zarauzko final aurrekoan Luzaideko pilotariaren kontra. Rufino Satrustegi izaten zen lehen Ruben Belokiren botilero, eta ura orain Aspe enpresan artekari denez, Mikel Unanue izaten du laguntzaile Belokik. Eta pilotari haundi hauek ez dakit zemateraineko premia izaten duten, baina trabari behintzat ez diete egingo. Hor dira bi pilotariak, epaileak lagun dituztela. Kantxaren erdian eta haze txalo zaparra da, hasteko, berotzen hasteko. Bozgora gailuetatik aurkezpena egiten ari dira. Eta begira ze itxura duen Atano 3. pilotalekuak. Kantxako sarrera guztiak salduta daude. Ara, Carlos Arguiñano, Inigo Salbidea, Alti, pilotako enpresariak ere hortxe dira.
Patxi Eugi, geldirik egon ezinik beti bezala. Txapak ea zer erakusten duen urdin, beraz lehendabiziko sakea Patxi Eugirentzat. Joxan, piloten pisuari erreparatzea aski duk, pixka bat zer gertatzen ari den ikusteko. Aurtengo txapelketan ikusi diagu, pilota gehiegi izan dela partidu askotan, eta etzagok pilotakadei erreparatu besterik. Zuen garaian ere jotzaile handi askoak bazineten, baina orduan hainbeste errebote ez zuen izaten, eta 200 pilotakadatik gora jokatzen zenituzten partidu gehienetan bai Galartzarekin, bai Retegirekin, aurten berriz erreboteak asko, pilotakadak gutxi, eta hori neurri handi batean materialagatik ere baduk. Eta orain, horrek beste muturrare ekarri dik, behar bada. Bataren pilotak, Belokirenak, justu xamar sartzen dituk pisuan goitik. Eugirenak berriz justu xamar sartzen dituk pisuan behetik. Nik uste bi aldetan estremota jundala, eta aurten ikusi du, eta hemen bai enpresak, selezionaro esatei, pelotari bakoitze be pelotakin etortzela, be pelotak aukeratzea eta geho selezionan lana, bai Galarzana eta Tapiana, estremok pelotak gehieikoik, gutxiozkoik kentzea, baina aurtengo txapelketan ikuste pelota asko ibiliala eta Patxi Eugi berri beste aldea, bilatu dizkik, pelota pixu gutxiokok, gutxio ibiltzeien alurren, txikiok, finaok, pixu gutxio hartzeuen alurren. Orain arte beheko estremokorik ez diago ezagutu, gaur ikusiko dugu. Lehen esantzuna Belokik, Beloki gala esantzin, oso pelota gutxi zala, gaur ikusiko dugu. Donostiako alkate jauna, Ibarretxe lehendakariaren ondoan ikusi duzue, haiek ere hor dira, eta oraintxe hasi da partidua, lehendabiziko sakea, pasa. Eta diru ez aldatu, 400.000 Patxi Eugi baduanan berriro ere. Eta nik uste partidun zesan nahi handi izango gula horrek. Bata besten pelotakin nola moldatzean ikusiko ju, eta horrez zesan nahi handi izango partidun zehar. Azera Eugik, gozatuz. Ikuste den lurren asko ze gutxio juteala. Beloki. Ederki gozatu burlatarrak. Zabaletik Eugi, atzera gozatuz, bolea Beloki, iritsi, Eugi, atzera jodu, aurrean zeukan tantoa baina, ala eta guztiz ere, Belokik ondoren bolea zeramateko modurik ez du izan. Eta Josan, tira lehendabiziko tantoa peloteatua izan duk, eta Ruben Belokik beste askotan egin izan duena, eta askotan egiten duena egindik. Beharrik gabe aurrera jo, eta etzekiat hori zenbateraino den ona. Bolearekin, sotamanoarekin tira, baina bolearekin nekez dominatuko dik tantorik. Ez tek Ruben asko biltzana kantxan hoxe, falta izan duzaio igual pixke bat, baina seinale izangoek beak boleakin konfiantza dukena. Lehengon sartu den, lehengon bastante ondo sartu den, baina arrisku hori eukitzeik, ez tek espezialista bat, eta askotan pelota batzuna behintzat gehixo hili beharrik, baina hori izautzei Ruben Beloki, eta beti izate duna, askotan hori pasatzen zaiok, bi hiru pauso mandatzea jun beharren, oitura hundi edeik, aire bile juteko eta aire sartzeko, askotan gehitxo. Sotamanoaren bila joatea tira, arekin harrapatu ezkero, tantoa dominatu egiten duelako, baina goitik Rubenen bolea ez duke, arretxerena? Ez, haren konfiantzik behintzat ez zeukek, ikusi izan du eta batzekiu bolea ze defensa hona haula, eta batzutan eman eite jola, baina ez alako konfiantzik behintzat. Eta gure ondoan, Pampi Laduz, ea zer dioen Pampik, Koldo? Pampiren iritzia beti izaten dira oso interesgarri, pilotari handia izan adelako, eta Pampi, zure iritziare jakin behar dugu, egunon lehen da bizi, ze itxura ematen diok gaurko final honi? Egunon, gaurko lehenbiziko tantoa ikusi dut nahiko gaizki sakatu dugula Patxik, pasain ez da hori bestiari konpintzia jahiz
Ni uste dut ez dela ona, baina alaike konsegitu du bere tantoa egitea eta hori importanta da. Ongi hasi behar luke Patxik, nahi balin badu Belokiri gor partidu hori jarri. Pilotak ere, fijatuko itzean, bote bajukoak. Oso pelota ona iruditzen zait eta horako pilotekin ikusten alda pilota asko gaurko egunean. Eta denak suerte askokin gauden, finala ona izan dezan. Eskerrik asko, Pampi, segi ondo. Mila esker zuri. Pampi Laduz, zer du zintzur horrek, Pampi? Zintzur horrek zer du? Atzo abestia, ez da inik ze abesti klase izango ziren. Lehen da biziko tantoa Urdin, Patxi Eugirentzat, eta berriz ere, Agoiztarrak izango du sakea. Atera du Patxi, gaurrekoa baina askoz ere hobea da hau, eta tanto. Eskutik irten zaionerako ikusi da, hau askoz gaiztoagoa zela. Begira. Hau ere sake gaiztoa oso, eta tanto. Azken bisakeak oso gaiztoak izan dira. Eta Josean, hain pelota gutxi omen den honekin aurrekoa ia errebotean nuen, pasa izan gabe. Bueno, sakatutakon beti urrutiago jute, baina hau pelota behero ikendek eta ez da gain erresa beste sakeoik beste pelotakin bezala. Beste pelotak ezkerpa eten da urrutia junagatik atea itetuk eta pelota hau tantontan ikusi nola eroidan. Eta aurreko frontisetik kentzea asko zezailagoa dek. Hau gehiago gurutzatutako sakea da, eskuinez eraman ahal izango du Beloki, galaxe egin du. Ea zer gertatzen den pelote honetan. Atzera Eugik, gozatuz. Belokik eutxi. Biak ere asko gozatzen ari dira orain. Zazpitik zazpira peloteoan. Zartakoak ematen ari diren. Oso urruti darabilte pilota, oso urruti biek. Deja da Belokik. Eugi garrapatu eta atzera. Boleaz Beloki, oso ongi orain. Tanto gogorra da, oso gogorra. Haze, boleaka da orain Belokik. Gora. Eta orain zeruetara aldegin dio pilotak Belokiri. 4 eta huts. Tanto ederra, Josen. Tanto ederra izan dut, bai. Pelota honekin austea asko zegeio kostatzek. Rubenek bikain gozatu dik momentu batzutan, baina Lurren asko ze gutxi juten dut pelota hau, da min gutxi hoitzio asko zen Patxi Eugi. Eta honekin oso ondo moldatzen dut Patxi Eugi. Eta denbora gehiago ematen dik. Eta gero gaina pazintzi gehiago zeukek, hankaz eta errez ibiltzen dek, beburukin konfiantza gehiago zeukek, honekin segi itendik, segi, eta pelota honekin gaizki hartuko dik oso. Ikusi behar, Rubenek tanto itxeunen da be pelota ateatzen arekin ze aldaketak izateien. Orduan ikusi beharko da, honekin gehiago dela ematen du Eugi. Baina gero gauzak asko aldatu litezke. Ez dakit apustuak zenbat aldatu ote diren Eugiren hasiera bikain honen ondoren, Koldo. Horrek esan nahi du Eugiren aldeko diruak gora egin duela, eta ez da harritzekoa. Agoizkoak partiduari eman dion azera honekin, dirua parekatzeko bide horretan izatea. Nola dagoela esan duzu, Koldo, dirua? 1000 gorri. 1000 gorri orain. Asko aldatu dira gauzak. Atera du, Eugik. Eta Ruben Belokiren ezkerkada hori, gora, baina ez dakizu, gainera noraino. Eta Xavier? Goiko txapatik, 3 edo 4 metro gorago. Bai, Koldo. Neurekin dut, Ladiz Galartza, eta berari ere Eguardion ezan behar, Eguardion Ladiz. Bai, berdin. Azerak oso importanteak dituk buruz buruko partidotan, eta Patxi oso ondo hasi du.
Bai, Patxi oso ongi hasi da, pelota nabari da, pelota jogatzeko moduko pelota dela, ez da azkarra eta ez motela, eta pelota oso ongi ikusi da Patxi momentuz bintzet. Eskerrik asko. Bai, ez horregatik. 5 eta huts atera du Patxik, jaso Belokik. Zartako handia. Eugik, Belokik eraman. Belokiren eskuin bolea defentsan. Eugi. Boleaz berriz Beloki. Atzera Eugi. Seiterdi zazpitik. Eutxi Belokik. Eugi. Orain atzerago. Zazpitik bertatik. Jaso berriz ere Belokik. Berriz ere zazpitik eta hau ia gora joan zaio. Gatxarra, egin zaio Eugiri. Hori ere gainean da. Berriz ere atzera Eugik. Hori ere eraman Belokik. Haze defentsa erakusten ari den. Tanto ikaragarria ikusten ari gara. Ikaragarria. Atzera begiratu du Eugik. Orain gurutzatuz. Oso ongi Beloki. Hau da tantoa hau. Hau da tantoa. Eskuin boleaz berriz ere. Atzera Eugik. Ikaragarria eman dio. Zazpitik jaso Beloki. Hau da tantoa. Beste boleakada bat. Eugi. Gurutzatu nahirik. Ongi Beloki. Atzera Eugik. Hau da eman beharra, hau. Jaso hori ere Beloki. Zer da hau, zer da hau. Hau bai. Hori ez. Tanto ikusgarria izan da. Ikaragarria. Zer izan da, Josean? Ikeragarri izan dut, bai, defensan Ruben, lehen esan dio, boleaz, Fernando Arretxen da bole defensik iztakola, oain gontan ikeragarri erakutsidik, baina pelotik etzioken du, Eugi berriz ikusi tantontan, berroi aldiz eman behar balin bada, berroi aldiz jotzen dula, denatan gozatu indik, oso urruti bilidik frontixeti, eta atzeren tantoa, leharrindakeo Patxi Eugintzat, baina ikeragarrizko tantoa izan dut, bai. Eta oraindik dejada bakar bat ez du egin Patxi Eugik, horretarako aukera asko izan baldin badu ere. Eta normalean denborarekin aukera gehiago izaten dira, kontrarioak dena zaintzeko arazo handiagoak izaten dituelako. Auspoz, zangoz eta denera. 17 aldiz sartu da Beloki airez orain arte. 32 pilota jo ditu, airez 17, botez 15. Eugik berriz. 18 pilotaka da, denak botez. Hori normalean seinale ona izaten da. Dena den, airez sartutakoetan, ez dira denak berdinak izaten. Tanto honetan, beste erremediorik etzuelako sartu da gehienetan Beloki. Aurrez, beste batean aldiz, ez orduan atzera etortzeko arazorik etzuela, joan da aurrera Beloki. 6 eta huts, eta tira, favorito ez dena aurretik hastea ona izaten da, partidua beste saltsa bat izan dezan, eta hori gertatu da orain arte. Dirua urdin jartzen denean abisatu, Koldo. Dagoeneko jarri ezpada, oraindik ez. 7 eta huts orain. Agian orantxe, Xabier, agian dirua orantxe jarriko da urdin, pilota gora bidali duelako Belokik, une batetik bestera, esango dizu. Eta dagoeneko sakez zenbat egin ditu Agoiztarrak. Datu horixe jakinerazten diguten gure lankideek. Begira nora joan den Belokiren errestoa, hau ere gora. Dagoeneko 4 saketik, asko dira, Eta hau sake ikaragarria da. Eta tanto. 8 eta huts, eta 8tik 5 saketik, Josean. Eta 2 gora joan zaizkionak, baina beste 3 sake ikaragarriak. Asko sakatzen nahi oso luze, izan dizki sake pareat ezkerpaetek nahi dituna, baina gaientzen oso onak izan dituk, sakek, eta asko dituk, tanto asko dituk. Eta partidue, zulo ikeragarri dikitzen nahi dek, gero tanto haitu bau Belokik ondo aprobetxatu beharko duk pelota. Hau ere sakea da. Oso gaiztoa. Eta Belokik jaso bakarrik ez, berriz ere oso gora. Aurreko txapatik, 3 metro gorago. 9 eta huts, eta bai, hau ja zulo handia da, zulo ikaragarria da. Eta bere pilota hartutakoan ere, Joseanek esan duena.
hainbesteko takadak egitea, ez da erresa. Saketik aberia ikaragarria egin beharko lioke. Baina oraindik asko falta da, asko baino gehiago. Hau ere sake indartsua, gurutzatua, eraman Beloki. Eugi. Gozatuz eta gurutzatuz. Hori iritsi, Eugi, berriz ere atzera. Dejada bakar bat ez du egin oraindik. Berriz ere atzera, hau. Iritsiko alda, iritsi eginda. Eta oraingoan. Lehen da biziko dejada, baina tantoa ondo menperatuta gero. 10 eta huts. Eta pilota honekin gehiago du, Josen. Pelota honekin askoz gehiago, eta ezin di dominatu, ez du dominatzea pasa, baina esan behar dik Eugire dena gozatzen ari dela, dena gozatzen, eta gero gaina apurotan ez di behin jarri, irutia ideik, eta iruti eta biti horti Patxi Eugi ikeragarri edek. Eta berroi aldiz jo behar balio, berroi tamar aldiz jo behar balio, berroi tamar aldiz jotzeik, oso zuzen jokatzeik, eta gaur ez dik, oain diztik dejada batin, eta dena gozatzen ari dago, oso urrutik jartzen, eta gauzek asko aldatu beharko beste pelotakin, Rubenek partidu honi buelta eman behar bali maio. 10 eta huts. Partidu hasi denetik oraindik ordu laurdenik ez da bete, eta dagoeneko 10 eta huts. Eta 1700 entzuten ari gaitu, Xabier, harrigarria ez ginean bela pentsatzen partidu hasi eta ordu laurdenera 1700 entzungo genuenik, jakina, dirua Patxi Eugiren alde dago. Martin Ezkurrak esan beharrekoak esan dizkio Eugiri. Beloki aldageletan zen bitartean. Eta nik uste hau atxeen aldi taktikoa izan dela gehien bat. Eugi. Hau ez da aurrekoak bezain gurutzatua. Ongi Beloki, oraingoan galanta eman dio. Baina Eugik berak ere, bai. Eta orain txelen da biziko tantoa Ruben Beloki. Orain honetan galanta eman zizkio, Ikeragarri gozatu Patxi Eugiko bai, hau era bat arrimatu zaiok. Sakeare bakik, saketi iasiek, zehatzen, ez dik askoatu Patxi Eugik. Sake gurutzatzen eta eskubiko sakea, erdi-erdiko sakea izan dek, eta saketia, sake hueltan ikeragarri mantzio Beloki, eta handi hasiek gaintzen, eta geho bai, geho beste bi pelotaka bikainek, eta atzeren arrimatu zaionen Patxi Eugik ezin. Oain ikusiko du, ze pasatzean, Ruben be pelota bile jundek, alde ikeragarri izango pelotakin, eta ikusiko du, be sakea eta be pelota Patxi Eugik aprobetxatun bezala, aprobetxatzen duen. Xabier, eta ezagutzen alduzuen, nire ondoan dudan, gizon puzketa hundi hau, Miel Gallastegi, eguardion. Hola, egunon. Zer moduz ikusten ari zara partidua? Eguik eta zendia du kantxatik, baina pelotia bastante bizitzaria, baina ondo eguik da ondo jogatzen. Da bestia ondioan ez da berotu ondioan. Agian oain partidu aldatu egingo da, Beloki bere sakea eta bere pelotarekin. Emoleike bueltia ondioan, honen pelotarekin emoleike bueltia. Finala gauza hundia dira. Bai, hauza hunditzak. Ni ikuste dut honez, abertzena jogatzen honen bizak, eta bueno, bastante eguria ondo jogatzen. Eskerrik asko, Miguel, segi ondo. Eskerrik asko, Ruben Beloki. Ea, Rubenek bere pilota aprobetxatzen duen, bere pilota eta sakea. Lauan pumpa, Rubenen lehen da biziko sakea, gurutzatu gabea. Eraman Eugik. Ez du gozatu gau ere. Belokik, Eugik ere ez. Ezin gozatuz da biltza. Beloki, hor zer egiten duen burlatarrak. Oso atzera hau gozatu du. Ongi Eugi. Orain gauzak aldatu egin dira. Orain airez ari dena Eugi. Beloki ematen Sotaman Eugi, ongi. Oso atzera Belokik, errebote ingurura ator Eugi.
Eta handik, iritsi, Ormabiak eta tantoa, ederra tantoa. Ederra tantoa. Eta pelota bikaine Rubenen hau, Beste un batzutan gehitxo ala esan bali badago, pelota gehitxore, Lurre juteana eta ibiltzeana eta pelota bikaine gau. 2 eta 10, dena den, lehendabiziko pilotakadetan kosta zaiek, bi ere gozatzea. Bai, hau Lurren azpiti ibiltzen, gehiago ibiltzen dek eta orduan, bakik ematea jute bali maiz, honekin pixu gehiago entortze bak eta hau etortzen dek eta hau askoz hobeto gozatu behar dek. Eskun espalimak zehatzen, gozatzen, ez dekateatzen aldein egiten dik. Azpiti askoz gehiago ibiltzelako pelota hau. 2 eta 10 gauzak aldatzen hasi dira. Eta orain arteko tantoetan ikusi ez duguna, ikusi dugu orain honetan lehendabiziko aldiz. Beloki aurretik ematen, eta Eugi airez defentsan. Da ondo, Patxi Eugire defentsan, Boleaz, da Sotameno jo behar izan duen oso ondondek. Biak ongi bai. Berriz ere Belokiren eskuetan pilota. Hor galdutakoa bakarrik agertzen da, noski horiei eraman gabeko sakeak ere erantzi behar zaizkien. Eramatekoak ere baziren eta batzuk. Belokiren sakea. Eraman Eugi. Ez du gozatu hau ere Belokik. Eta hau ere zeruetara joan zaio Ruben Beloki. Hau ere zeruetara joan zaio Ruben Belokiri eta zenbat ote dira dagoeneko gora joan zaizkionak. Sake erresto mordoska bat, bestela joan zaizkionak ere 3 bat behintzat badira. Ea zer dioen asegartzeko zuzendari teknikoak, Salvador Bergarak. Salvador, eguardion lehendabizi. Eguardion. Partidua gogorra hasi zaigu. Espero ez genuen bezala agian, baina gogor bai, buruz-burukako finalak sarri dira aurrelakoak, ez? Ba, bueno, hasi da gogorra, zati, bueno, hasieran Patxi Eugik etortzeu sakia, hortaka ondia indu, 6 sake sartu dio, ni uste sakek ez zela intzaiak, hor galdu ditu, guan bertan ere Beloki izan du pelota aurren dominatzeko, ez du gozatu, eta gola zaila da, ez? Gola jogatuzkio Patxi aina ondoa ida jogatzen. Gozatzen ari da aurretik, defensan ongi dabil, sakatu ondo indu, eta ni uste nahiko gehiago mozatu behar duela Beloki partidua aurretatzeko. Eskerrik asko, Salva, segi ondo. Zein. Eta ikusi alduzue, eskerrik asko Salvador. Ikusi alduzue ze aurpegi jarri duen Juan Mari Artzak sukaldari handiak Belokiren pilotak horaz iguala ikusi duenean. Gutxienez 20 duro jokatu izango ditu Belokiren alde. Atera du Eugik, pasa. Hortxe duzue pelotaren botea. Beste aukera bat izango du Eugik. Hau laburragoa da, gurutzatu da, gaiztoa. Belokik jaso, Eugi. Hori gehiago aprobetxatu zitekeen. Sotamanoa, tanto izan liteke. Ez, ongi bildu du Agoiztarrak. Boleak da latza. Sotamanoa orain berriz ere, utz ordea. Ia presaka ikusiek, presaka, eta nik uste... Normala. Nik uste Belokire etorriala lehenko pelota elekitzeko gunen esan zen, bizi guztien etzula jokatu, profesional mailan betzat horren pelota gutxekin da nik uste bure pixka nahastuta etorriala. Patxi Eugire pasa izan du zaiokoi, finaletan da ikusi izan du jo, alderrantziz, eta pixka nahastuta etorriala, eta alaxe zabile, tantotan presaka, tanto askotan presaka, ezin gozatuz, nik uste etorriala pixka nahastuta Ruben Beloki. Xabier, eta hau aipatzeuan Juan Mari Artzak hemen dugula, eta galderatxo bat egin nahi nioke. Juan Mari, eguardion.
Guardion. Bueno, gozatzen, Xabierrek zioen gora bota duenean Belokik, pena urpegia jarri duzula. Joder, bai, Kiarri Añaren lastima izan, baino partidua, baino primerakoa dau, Joder, Politxeta, baino Beloki, joder. Hor nahi dugu. Eskerrik asko gozatu partiduarekin. Bale, eskerrik asko, 13-2. Belok izalean unbait Juan Mari Hartzak. Baina gaur oso zail jartzen ari zaizkio gauzak Belokiri. Eta Belokiri ez ezik, baita Belok izalei ere. Gaur ezer ospatzeko. Oso zail jartzen ari zaizkie gauzak. Eta pilotei buruz ari garelarik berriz ere azpimarratu beharrekoa da. Ruben Belokik atera duen pilota hura benetan politia zela. Eta ari ez dago ezer esaterik. Gehiegi zenik eta esaterik inundik ere ez dago. Neuri ere asko gustatu zait. Bai, beste un batzuan gehi izan balima pelotu gue bikaino guen. Hau ere sake ikaragarria. Hau baino gehiago gustatzen zaten nahi gue. Baita pilotari intzenean ere, euretzat ere. Bai. Horrengatik pixkiat zehatzek ere, atiatze pixkiat. Euk ze pilota klase behar izan duan. Bai, beti, bai. Boleaz Beloki, hile edo bizi. Pelota gaizto atera du Eugik. Beloki, ea hortik Ruben. Gozatu du. Gora! Hirugarren tantoa Belokirentzat. Aurrez, pilota asko joan zaio gora. Belokiri, oraingo berriz Eugiri joan zaio. 3-13. Eta berriz ere aldageletara dator Ruben Beloki. Martin Ezkurraren ondoan Patxi Eugi. Entzun hau Xabier mesedez, Bai. Mila 5. Urdin noski. 300.000 egiten ari dira, Xabier. 300.000 ari dira egiten. Eta jakina, dirua Patxi Eugiren alde dago. Hasieran, partidu hasi horretik, 100.000 zen, azpiko dirua, egiten ari zirena, orain berriz, 300.000 baina alderantziz. Eugiren alde eta normala da, Eugiri 9 tanto falta zaizkio, Belokiri 10 gehiago, 19. Eta hori alde handia da. Eta Angel Mari Peñagarikano bersolari handia ere hortxe da, ikusleen artean, pentsak hor, nun ote darabiltza pentsamentuak. Errima zurrunbiloren batean sartuta igual. Airez 3 pilota besterik ez ditu jo. Eugik 23 zirela uste dut Belokirenak. Botez 34 pilota jo ditu Belokik. Eugirenak berriz zenba dira, 65 uste dut. Eugik botez jo dituenak. Belokiren sakea. Eugik ondo jaso du. Atzera Belokik. Eskuinez. Gozatuz Beloki errebote ingurutik. Jaso Eugik. Berriz ere atzera. Airez orain Eugi. Jaso. Hau asko zailagoa da. Hori ere jaso. Ikaragarria jaso du, Orain ere gurutzatu atzera dator Eugi. Eta ez da iristen. Tanto torea izan dek haue, Oain gontan bai, Rubenek aurreneko aldiz saken ez da gazmoatzen nahi. Oain gone luze sakatzei baino bazek indar gehiokin ateatzen. Eta ez da gazmoatzen nahi saken, baino oain gontan tanto ontan biken gozatu di Rubenek. Eta Patxi Eugi oso ondondek. Airez
pilota zailak jaso ditu, bat batez ere, gurutzatutakoa eta erortzen ari zena, ezker hormatik erortzen ari zela oso ondo jaso duena. Gero berriz errebote ingururaino etorri behar izan du Gibelka eta asotzerik ez du izan eta ino, ze txokorra piztu duen gizon honek. Partidua bukatuko da, kurua baino leheno. 4:13, Ruben Beloki pilotaren zai eta aholkuak Unanuerenak bakarrik ez, Salvador Bergararenak ere baditu hemen ondotik. Ruben Beloki. Pasa. Ez gai asmoatzen, botea ez dula asmoatzen da, baina beti gora jodi pelota, eta horrek saitxetik jotzeik. Eta sakatzeko saitxetik jo behar dik. Minuteko. Pilotari gatz ikaragarria ematen dio saketik Rubenek, baina orain artekoetan ez du asko asmatu ez. Latigoa ezkutuan du oraindik. Biparetaz tanto bat egin du. Ederra izan da. Atzean 3. Galdu beste 3. Sakeak aparte utzita. Hau gaiztoagoa da, gurutzatua, baina erantzun bikaina eman dio Eugi. Seira. Atzera Beloki. Eugi. Beloki. Atzera gozatuz. Eta baztertu egintzaio Eugiri. Boskarren tantoa Burlatarrarentzat. 5:13. Eta oraintxe ematen dik. Ja, geixiago gozatzen hasi dela eta bere joku egiten hasi dela. Oantxe hasi be joku egiten. Oantxe Beloki atzeneko 2 tantotan gozatuz. Eta atzeneko sake honire, gatza gehiago mantziok. Indartsu bateaik. Eta Patxi Eugire oso ondo aidanik, sake bueltak, sake ondo restatzen. Eta bikain. Lehen Ladis Galartza pilota hautatzailearekin hitz egin dugu. Beste pilota hautatzailea Fernando Tapia koldoren ondoan da. Fernando, eguardion. Eguardion. Orain arteko pilotak oso politiak. Hala, mateu hitzet, partidu, ez da, atxarkun da, lehenengo tatotatien, Zakia eta bar, da beratzik eutz, 10 daut, 6 zake egin da, da ez da normala askotan, final handi baten, baina nervixeutani, azpaldi izan du nervixeuta asko joatzen gela hemen. Baina, hori arte behitzet, matei bakontu behar, zezako itzu behar, netzat onto dikula. Eta, bueno, ni beti izatena partioa erra hau, da honena irazi. Eskerrik asko. Fernando Tapia. Peloteoan, ari dira, orain deja da Rubenek, Eugi gatzera. Eugi atzera begiratu du. Jo ere atzera. Boleaz ongi Ruben. Orain Rubenek harrapatuko du, Patxiren deja da, baina nora joan zaio. Nora joan zaio, opari gehiegi egiten ari da Ruben. Eta hainbeste opari eginda beste norbaiten aurka irabaztea posible da, baina Patxiren aurka ez dakit. Ez dakit, hainbeste opari egin eta 22 iristea posible izango ote den. Zaila iruditzen zait. Hor, Patxik berak harrapatzeko moduko deja da egin dio. Ikusire bai, ikusire intzaioke, bastarture intzaioke, ondo iritsiek Ruben. Eta pelota heldu bezala intziok hor, eta beti gora juntzaiok, txapatik gora juntzaiok. Ezkerrez oso aurrean harrapatu ahal izan du hor Belokik, aixe iritsi da gainera Eugiren dejadara, gaizki egindako izan delako, arroegi eta gainera golpea eskutatu gabe, intentzioa agerian utziz, baina baztertu egin zaio, ematera joan da eta zeruetara alde egin dio. Koldo, biak aldageletan. Bai, eta gure beldurra zen, Patxi Eugiren eskua zer moduz ote zegoen, izan ere eskuari helduka joan baita aldageletara, baina keinua izango zen. Bere ohiko keinu hori, izan ere Martin Ezkurrak adierazi digunez, ez du ezer, eskuin horretan bakarrik trapoak askatu egiten zaizkiola, eta horretxen kezka duela, baina
ez da ezer garrantzitsua, eta hori partidurako ona da. 14. Berriz ere sakea eta bere pilota ateratzeko eskubidea bereganatu du Agoizko Erbinudeak. Eta markagailuaren gora beretan ikusi duzu, berdinketa bakar bat ere ez. Alde handiarekin hasi baita Patxi Eugi. Eta pilotariak lanean ari ditu Xabier, eta artekaria zer esanik ez. Dirua garbi atera duk Belokiren alde, 400.000 eskatzen zen lehen pilotakada entzun baino lehen, eta orain partidua jarri zaigun bezala jarrita, artekaria jota zua ari dira, orain dirua goitik dago Patxi Eugiren alde, eta behetik jakina Rubenen alde. 25 pilota jo ditu Belokik airez. Jo gehiago, baina balekoak izan direnak 25, Eugirenak berriz 5 baizik ez. Kopetilun serio dago Mikel Unanue. Bestelako partidua nahi zuten hauek. Baina ongi hastearen garrantzia zaritu dira haste guztian zehar, eta ongi hasi dena eta ongi jarraitzen duena Patxi Eugi da. Saskira doa Eugi. Bere bigarren atera beharrote du. Eta detailo txaba, Xabier ez dakit zuek lehen aipatu duzuen, baina horrela garbi, pankarta handi bat bakarrik ikusten dut. Hau Patxi, La Peña este contigo, zurekin gaude. Eugiren aldeko pankarta, baina oiuak eta animoak bientza daude. Atera du Eugik, gurutzatua. Eraman Belokik, oso ongi. Ezkerre sartu behar izan du Eugik, baina oso ongi atzeratu du. Beloki. Atzera Eugik. Gainean, eta bigarren botean eraman du garbi. Aldein dago pelota, bai. Bai, gondar suertekin Ruben Beloki, hemen zazpitarritik. Txapagainen aldein de, izan de pelotoi, botei ez dikin, Patxi Eugi biharrenen garbi iritxiek. Eta berandu zemarra reakzionatu ere bai hor Agoiztarrak. Azkar jutetu pelotoik, ez da gerreza, Eta oso txapagainen izan de, hor zazpitarriti, ez di gozatu, eta txapagainen eroide pelotoi. Hor gorago espero zuen, edo botoea arroagoa behintzat, Eugik, eta horregatik azken momentuan beste ahalegin bat egin behar izan du. Aski izan ezten ahalegina. 6 eta 14 berriz ere Rubenen pilota kantxan. Rubenen bigarrena izango dela iruditzen zait. 1600 eta azpitik 400.000. 1600. Eugiren alde dirua, azpitik 400.000, azpikoa da balio duena. Jokatzen dena. Markagailuan horreka gehiago falta zaio partiduari, Josean gainerantzean tanto ederrak ikusten ari gaitugu. Bai, tanto oso gorrak da oso nahi ikusten ari txik. Markagailuan hor aldein di Patxi Eugi 10 dauz, eta zulo ondi irikidik, baina bai asko gaitzen dek, Bai, oixe. Asko baitzan ez. 6 eta 14 eta Ruben Beloki. Sake ateratzeko prest, atera du. Aso Eugik. Ez tek asmatzen nahi saken, ez tek saken asmatzen nahi. Ondorengo eskuinka da bikaina. Eta Eugik utz. Ez zuen pilota zailtzaila ere. Eskuinez jotzeko moduan irten baitzaio ezker hormatik. Baina ez du behar bezala joako Agoiztarrak. 7 eta 14 eta gauzak emeki, baina pixka bat aldatzen ari direla ematen du.
Oraindik galde handia dago, baina buelta eman ezinezko partidua ez du oraindik Belokik. Buelta handia horik ikusi dugu. Aurtengo buruz burukoan, ahala zankoa. Beloki. Hau beste gauza bada. Hala, ondo horrezta horiek, eskarpaeten ondo atea zaio, baina horreztua bikain izan dek. Ez du gozatu Belokik. Eugik ere ez. Hor, izan du aukera Eugik. Horiek aprobetxatu beharra dago. Beloki. Ea zer gertatzen den peloteoan. Gozatu ezenik Beloki. Eta Eugik ze huts egin du hor. Motzan zen, golpea etzio Belekun bota aurreago bezala zehatu zaio, pelota motz gehitu zaio. Eta behazpuntekin jodi pelotoi. Eta eskuekin egin dituen keinuen arabera ere horixe gertatu zaio. Ez dela behar bezala jarri edo pilota nola zetorkion ere ez duela behar bezala ikusi edo ez dakit. Eta tanto honetan biek izan dituzte aukerak. Aurkariak gozatu gabeko piloten ondoren menpean hartzeko aukerak, baina ez dituzte aprobetxatu ez batak eta ez besteak, eta azkenean hutsak erabaki du tantoa. Ruben Belokiren iztarrei igurtzi batzuk ematen ari da Mikel Unanue. Eta partiduan sartzen ari da Burlatarra. Pixkanaka partiduan sartzen ari da. Oraindik ere 6 tantuko zuloa dago, baina lehen handiagoa izan da. Guztira egindako tantoak Belokik 7, Eugik 10. Hau erdiko sakea da. Aso Eugik. Atzera. Barrun. Aso Eugik. Berriz ere atzera Belokik. Eugi. Bederatzi terditik. Eutsi. Oso ongi. 6 terdian jarri du bederatzi terditik. Eta hori zen eman beharrekoa. Ez du behar bezala jo. Beloki. Ez du gozatu. Eta Eugik gutxiago. Azpiti biltze baita pelota, da honen minike, pelota bikainok, Rubenen pelota bikainok. Azpiti biltzeienak, eta ezin dominatu hor azpiti dortzeanen. Ruben beak ez di momentu batzutan gozatu, baina pelota gozatzea gehiago kostatzek. Bederatzi eta 14. Eta hor, tantoa menperatzera pasatzeko aukera izan duenean, hortxe ez du asmatu, hortxe ez du aprobetxatu Eugik. Beste toaja bat eskatu dio Unanueri. Aurrekoa izerdiz erabat guzti du nonbait. Beloki, oraindik sakez tantu bakar bat ere ez du egin, baina hortan pixka bat asmatzen hasten baldin bada. Argi. Sake beldurgarria da hau eta tanto! 10 eta 14. Eta orain esan genezake partidua erabat aldatu dela. Partidua erabat aldatu zaigu. Eta orain Rubenek berriz ere sinetsi dezake aurtengo txapela berea izan daitekeela. Hamar tantuz atzetik joan ondoren, gero eta hurbilago, eta sakea berea. Lauan punpa, atera du. Ezkerrez eraman Eugi. Beloki, atzera gozatuz, bolea zongi Eugi.
Berriz ere atzera Belokik. Botez orain Eugi. Zortzi terditik, gainean da, barruan. Jaso Eugik, Eugiren aukera. Belokik jaso esan nahi nuen, eta bigarrenean jaso du azkenean Belokik. Eta hor, lehen Belokik izan duen suertea, oraingoan Eugik izan du. Eugik, hemendik, zortzi terditik, zabal-zabaletik, pilota jo eskuinez. Gaizki jotakoa izan da, itzulka irten zaio, behaz puntetatik. Oraintxe ikusiko dugu, hause izan da. Emate zin efetoin kanpua jun behartzulare, baina atzenen barruun. Barruan izan da, justu. Belokik doi eraman. Eta hor Eugik. Deja tonto xamarra indi behake, baina Beloki Ruben atzea bide nuen harrapatuik. Atzeaka biden, eta geho nahikoa izan dek. Xavier, eta neurekin dut beste txapeldun handi bat gainera. Fernando Arretxe, Fernando, eguardion. Etxalde hon, bai. Bueno, ze tankera ematen diok partiduari. Azeran oso garbi atera dugu Eugi, eta gero ikusten duk partidua badagoela eta gauzako gogorrak ikusiko ditugula. Eugi hasiuk biziki untza partida zarrik bere alde 10 eta utzaik ilan. Eta hor zarrik biziki nervioz Beloki. Banak usten dia, bakotxak bere pilotaik ilan iten dila mina hundia. Eugina ateratzen du gaixo, eta gero estik botian halako indarrikan kartzen. Eta Belokinak berriz, kartzen dik gehiago pizu. Eta hor, ikusi dia horai bizpairu tanto erori zazkola Eugi. Baina berriz esartuik Eugik eta tantua, eta badiak jamor samar, eta, bueno, ja horai nornek jazten aldik, Lehen guzti ginean favorito Beloki, baina ikusten dia Eugi dela biziki untza, eta bakotxa bire pilotaik ilan, itendik takada, eta ordean horei behiten aldu berriz Eugi aitzina. Enbiria pixkaten baten aldik, beste batzuk jokatzen da ikanpoan. Hori ba, hau du egun haundiena, egun ederrena, eta horri zaitia du gauza politena. Eskerrik asko, Fernando. Zuzeri. Fernando Arretxeren analisia izan da, analisi zuzena, zalantzari gabe. Eugiren pilota aiso ateratzen dela esan du eta egia da. Belokirenak pisu gehiago eramaten duela ere bai. Eta nor nahi irabazi dezakela, hori ere begi bistan da. Belokiren eskuetan Eugiren pilota. Sakez bat egin du Belokik, indarretaz bat, ies egin da suertezkoa beste bat, atzean 5 egin ditu. Galdu berriz, 4 pilota. Sakez eraman zitezkien ez gain, edo eraman zitezkien sake ez gain alegia. Hau, sake luzegia izan da. Beste aukera bat izango du Patxik. Mila zazpireun eri ditu, Xavier. Beraz, 500.000 izango duk balio duen dirua. Hau, sake gurutzatua. Ezker hormatik ongi irten zaio eta ongi jaso du Beloki. Tejada, Beloki iritsi, sotamano Eugik, zabalera nahi zuen Belokik, baina hor hile edo bizi jotakoa izan da hori. 16 eta 10, eta Tejadaz ez digbesten dutuko konfiantzarik erakusten orain artekoan Eugik, Ez, hoi taktikaek, aurrena nekatuazi, aurrena helduazi, kontrarioa, lan asko inazi, eta geho, baki, kosta etenek, hanketan plomu eukitzen den partiu aurrea di joan bezala, ateatzea gehiago kostatzen zaik, eta urdun altu xo inagatik, aurreko tantutan Tejada oso ondo ateagatik eta inagatik, hankak harinago gotetuk, lehenago ateatzea errezago ateatzea eta iristea ere askoz errezagoa, guai altu xo inagatik iristea gehiago kostatzen dek, eta taktika hori dek Patxi Eugina. Martin Ezkurra, gauza gondo doaz, baina lan asko falta da oraindik. Oainek 22 gora asko dau. Oainek lan asko inbeharra dau. Eskerrik asko. Eugi. Erdi-erdiko sakea, labur xamar geratu zaio Belokiri, gaizki jarri da. Oso gaizki jarri da burlatarra, eta
asko hurbildu dela esan dugu. Ia partidua edonork irabazteko moduan jarri dela ere bai, baina hurbiltze hutsarekin ez erreztu lortuko Belokik. Oraintxe dauka eutsi beharra. Batez ere horrelako pilotetan opariak egiteari utzi beharra. Hau gaiztoagoa da, eta jaso egin du Belokik. Eugik atzera, gurutzatuz gainera, jaso Belokik, oso gaiztoa zen. Ez du gozatu Eugik, ongi Beloki ezkerrez, oso ongi. Deja da Belokik, Eugik harrapatuta atzera, baztertu gainera eta tanto. 18 eta 10. Eta bere burua motibatu nahirik animoari eta indarrari eutsi nahirik bere burugarekin berriketan zetorren Eugi aulkira. Ostiralean izan zuen aurra Patxi Eugiren emazteak. Esperoan ziren aspalditxoko egunetan. Eta azkenean finala baino lehen etorri zitzaion opari ederrori. Eta belarria luza egin da, Xabier, beti bezala, eta hainbat esplikazio eman da gero, dejadari buruz, erne ibili behar dela, eta abar, azkenengo esaldia gustatu zait, Martinek Patxiri esan dakoa, las cosas están ahora mucho mejor. Dudarik ez. Oita bia inguratzen, eta ia gutxi faltaek. Batzutan lautanto ez errezta edo bestetan berriz mundu bat. 18 eta 10. Sakea da. Iritsi eginda. Ez du gozatu Eugik, ez du ezer egin eta orain komeriak. Jaso, Beloki. Ederki gozatu du. Eugik jaso, pelota gaiztoa. Beloki. Atzera, indarsu. Eta tanto, 11 eta 18, han izan du aukera Patxi Eugik. Belokik pilota doi jaso duenean. Eta bi gauza egin zitzaken. Goxoan utzi, txapa gainean, edo atzera galanta eman. Eta ez du egin ez bata eta ez bestea. Eta gero, Rubenek ez du barkatu oraingoan. Gaurko presentak bukatu dituk, esaten ariko da. Beloki, gaurkoz aski opari egin diat. Eta egia da. 22 iristeko gehitxo normalean, naiz eta oraindik dena galdua ez duen. Gaur sakatzen nahi beste honetan baino asko ze gutxio. Ez dira asmotzen sakatzen. Gaina, nik beste hankapauso, ikiaraz, botea behar bezala inbare, golpea behar bezala etxeti, jatzen behintzat. Atea itunak, bestetan ikeragarrizko zartako amatezio saken, da gaur gaina erdia, sake asko eta gaina velozia ipare. Horrengoan eman dio indarra, baina luzegia izan da. 11 eta 18. Eta Belokiren bigarren sakea. Donostiako Atano hirugarrena pilotalekutik erigatzaizkizue aurtengo buruz-buruko finala handia eskaintzen. Patxi Eugi eta Ruben Beloki eta Patxi Eugi nor baino nor hasieran favorito Beloki zen, baina 10 eta huts irabazten hasi da Eugi eta oraindik ere 7 tanturen aldea du. Sakea Beloki gordea. Ezkerrez oso ongi jaso du Eugik.
Motz geratu zaio Belokiri eta deja da txapapera. Ezker hormari asko eutxi dio pilotak. Ez ona, efektokin, ezker patea zehatzen jo baino, beha ez gargibili. Ez zebilek, ezin jarriz da. Gaur nahastuta zebilek aurren aurretik, hasieratik. Ruben Beloki. Eta ez kontrarioarekin, pelotarekin bakarrik, baita berearekin. Berearekin, bai, ezin gozatu da askotan, okertu. Eta gero noski amarreta utxastearen zama ere ikaragarria du. Zuzentzea kosta jendek eta okertuta zebilek. Ja, konfiantza eta denak galtzen dira hor, amarreta utx galtzen hasi ezkero, eta normalean, ja berriz ere berezko jokoa, berez duena, ez du berreskuratzen pilotariak, hain gaizki hasita, aurretik jarri artean, edo bestela erabat etxi artean. Etxi hartu artean. 100.000 orain azpitik. 19 eta 11 Eugiren sakea, gurutzatua. Aso Beloki. Oain behan du, motzantzen gaitu zaio, ezin jarri zebilek. Horre bai, oain atzea gaituek. Sotamaroaren bila Ruben, ez du gozatu, baina bihurria da Eugirentzat. Jaso Agoiztarrak, eta bildu. Belokik, zartako galanta atzera. Eta tanto, baztertu egin zaio Eugiri, 12 eta 19. Oain di ez te bukatu. Sakekin da ez teka aprobetsatzen nahi, baina sakekin aprobetsatuzkeo. Oain 2 minutia bat zeukek. Ruben Beloki pilotari ikaragarria da. Jotzaile handia gainera. Eta hauek beti izaten dute arriskua. Orain arte egin ez duen egiten hasten baldin bada, sakez asmatzen hasten baldin bada, oraindik ere bere aukerak izan ditzake, dudarik gabe. Baina, ia gutxi geratzen zaizkio. Partidu hasi denetik 55 minutu. Eta lehen ordu laurdenean egindako okerraren ondorioak jasaten ari da orain Beloki. Burlatarra badoa. Hau bai, hau sakea da, eta tanto. 13 eta 19. Aurreneko sakea, hola induna, Hola restatzeko mungu aztana. Ea mateko mungu aztana. Benetan asmoatuna. Eskutik irten zaion orduko esan dugu. Ikusten baitzen. Ikusten baitzen nora zioan, eta behira nora joan den. Itxoen izan balio oso behan hartu beharko zuen. Zama hundiarekin. Eta eskua noiz nahi sartuta ere oso zaila zen hori. Ezinezkotik hurbil. Beloki. Ez da pasarik. Aso Eugi. Berriz ezkerrea, pelota txarraek. Eta beste opari bat. Oain eskubiz jarri, baina eskubiz jartzeko pelota zuen ikuste duen, ezkerrea jungo zala. Eta Ruben egatzea berriz erregalo politintzio, Patxi Eugi. Biek 100% ematea daukaten guztia jokatzea oso zaila da. Eta batetik bestera hainbesteko alderik ez dagoenean 100 horretara gehien hurbiltzen denak irabazten du normalean. Eta gaur 100% ematen ez da ari noski Eugi. Baina 100 horretara Beloki baino askoz gehiago hurbiltzen bai. Eta gauzak halaxe doaz. Koldo Aldalur guri zerbait esan nahirik, baina ahotsik etzaigu iristen. Eugiren sakea, pasa.
Koldo Aldalurren mikro hori behar bezala jartzen dugun batez ere elkarrizketetarako. Aurki dira eta hau gurutzatu gabeko sakea eta jakina sake ez asmatu ezean, gero hurrengo pilotaka da zazpitik jo behar, baina zazpitik Eugik 8. Beloki. Atzera Belokik oso ongi, Eugi 8tik eskuinez. Sartu egin zaio Belokiri, ordu aukera Eugik. Deja da eta tanto. Belokik begiratu zorrotza egin dior. Eugik zer egin behar nuen ba, nondik aldegin behar nuen ba, adierazina izan dio keinu horrekin. Nik uste kentze egitzokela, parentzea, pasa egin beharra zaukean. Eta bestela ere nahiko lan ez dela, gero albotik pasatzea zaila izaten da. Eugi bere tokian geldiri geratu da, baina Belokiren begiratua zorrotza benetan, Ondar sakea Eugirentzat, pasarik ezean behintzat. Atera du. Jaso Beloki. Atzera dituenak emanez Beloki. Aztertu egin zaio Eugiri, baina oso ongi atera du. Eta hau zeruetara joan zaio Patxi Eugi txapeldun. Patxi Eugi txapeldun eta nik goi hortan ez dakit norrote den, baina umea sehaskan besoetan kulunkatzen ari baliz bezala keinu hori egin du, noski semeari eskaini nahi dio txapela. Ruben Beloki aldageletara, txapeldun ordea badoa Burumakur eta txapeldun handia Patxi Eugi Koldo Aldalurren ondoan. Ea askar-askar harrapatzen dugun, Koldo. Ez dugu ez errentzuten, Koldo, ez dugu ez errentzuten, besterik ez baldima da ona ekartzazu. Besterik ez baldima da ona ekarri. Koldo, etorri zaitez ona, hemen badaukazu beste mikro bat eta. Ea beste mikro hori eskuratzen dugun. Bai, Koldo. Hementxe du, Xavi. Orain bai, lasai. Vale. A ver, Pachi, zorionak. Un partido duro, parece que ha ido fácil, la gente dirá Pachi ha ganado fácil hoy porque Rubén no ha jugado tanto, pero ha sido un partido duro. A mí ha sido un partido durísimo, yo la primera parte he jugado con un tiro, le he dejado apretar todo lo que tenía, y luego la segunda parte, pues, me sacado su pelota, me hacía daño, lo que pasa no es que me haría mucho daño, lo que pasa es que he fallado 3 pelotas tontas de derecha, por querer soltar y ha sido un fallo terrible, pero bueno, estoy muy contento con mi partido y le quiero dedicar a mi hijo, a mi madre, a mi mujer, sobre todo, estoy feliz porque ya era la que ganaría. ¿Cómo cambiaba el partido de una pelota a otra? Sí, cambiaba totalmente, pero bueno, como tiene su pelota y punto. ¿Te ha parecido tan malo el partido de Rubén o no? A mí me parece que no ha jugado mal, lo que pasa es que con mi pelota está desagusto, pero también ha tenido la suya y yo la suya también le he dado. Iñaki, tu nuevo hijo ha llegado con el pan debajo del brazo, una alegría enorme por la chapela, por él, estás en el mejor momento de tu vida, ¿no? El hijo fue lo más grande que he tenido y ahora esto ya está en segundo plano, por eso yo creo que he salido más relajado, he jugado a pelota mucho más tranquilo y yo creo que parte de culpa tiene el hijo. Eskerrik asko, Patxi. Zuei. Gustora Patxi Eugi eta geroxeago saiatuko gara Ruben Beloki harrapatzen ere. Ez du talakarako gogo handirik izango, baina nik uste beti bezain patxaroso eta jator gure galderei erantzungo diela. Asarre hongo ala dut izatagar, Ruben Beloki. Bere buruarekin batez ere. Bere buruekin eta ia pelota aukeratu zituen eunetik, ia pixkeat deklarazioetan da okertuta ikusi nin. Eta asarre izango da Ruben. Duela 2 urte jokatu zuten elkarren aurkako azken partidua. Orduan 22-13 irabazi zuen Belokik. Gaur emaitza berbera baina alderantziz. Patxi Eugi txapeldun. Eta 3. txapela Patxik ere. 3 txapel dituzte orain. Eta pozik Martin Ezkurra, Martin zorionak. Eskerrik asko. Larri bilizarete, baina azkenean mentzak garaipena.
Bueno, nek larri ez du momentu atien ikusi. Sakik altxatzen ongea izen, da nek sakik altxatu izkoz, espero nun irauzti. Gutxiago jogatu aldu Belokik zuk uste zenuena baino? Bueno, Belokik ez da gutxi jokatu duen, eugik gehiago jodeo, da hemen atzetekin ez du milagro egiten. Eskerrik asko. Gure. Arrazoi galanta. Patxi Eugik txaloak Ruben Belokiri. Eta orain txapelduna hundiarentzat kopa hundia lehen da bizi, hundi eta dotorea. Eta orain falta zaion gauza bakarra, txapeldunari izena ematen diona. Txapela, Ibarretxe lehendakariak ezarri dio buruan. Hortxe dituzue bi txapeldun, bi pilotari haundi hauek. Garaian garaikoak izaten dira eta gaur egungo bi manomanistarik haundienak hauexek dira ezpairik gabe. Eta ea zer dion Rubenek, ez du berriketarako gondirik edukiko, baina bueno, galdetu egin behar behintzat. Ruben, ¿has jugado hoy por debajo de tus posibilidades? Bueno, no he hecho un buen partido, la verdad. No he gozado de pelota. Pachi ha sacado bien, yo no he restado bien y bueno, ahí ha estado la clave del partido, que me ha metido muchos tantos de saque. Luego, bueno, la pelota también era de bastante bote bajo, pelota que no te convenía mucho. Bueno, más que de bote bajo, una pelota que en el suelo se para mucho, pero bueno, no hay que darle más vueltas al material. Mientras haya para todos, no pasa nada. Qué difícil es remontar un 10-0. Sí, es muy difícil, ¿no? Pachi ha jugado muy bien al principio, ha gozado muy bien con su pelota y ya me ha puesto las cosas difícil. Luego me ha arrimado un poco, pero bueno, en cuanto he hecho un par de fallos tontos, pues él se ha ido otra vez en el marcador. Comentaban Xavier y Josean que parecía que el partido iba a cambiar, que con tu pelota le estabas dando mucho trabajo, que el partido estaba todavía en el aire. ¿Has visto la posibilidad de acercarte mucho a Pachi? Bueno, cuando he ido al tanto 10, sí, pero luego he fallado un par de pelotas muy claras en el cuadro 4 y aquí no se pueden hacer errores tontos. Lo que está claro es que el duelo entre Pachi y Rubén, Rubén y Pachi, bueno, marca la diferencia, ¿no? Bueno, yo creo que ahí estamos los dos, que pues por ahora somos un poquito superiores a los demás, pero bueno, no hay que descuidarse porque cualquier año te da un susto uno de los de abajo, ¿no? Pachi, eskerrik asko. Vale. Ruben Beloki, kantxan eta kantxatik kanpora haundia eta beti bezain patxaroso, lasai, zur eta 25 urteko mutiko batentzat heldutasun ikaragarriarekin. Bere porrota edo behintzat garaipenik lortu ezina ikusi duzue zeinen ongi hartu duen eta estimatzekoa da. Eta estadistikei ere gainbegiratu bat eman behar diegu. Sakez bi tanto besterik ez du egin Belokik. Eugik berriz 7 eta behar bada jendeak alderantziz izatea espero zuen. Biparetaz berriz tanto bakarra Belokiren abera. Dejadaz Belokik ez du bat ere egin, Eugik 3 egin ditu. Airez Belokik bat ere ez du egin, Eugik bat. Ies egin da tanto bat Belokirena. Atzean 7 egin ditu Belokik, 4 Eugik, galdu berriz Sakez gain 7 pilota galdu ditu Belokik, 2 besterik ez Eugik. Sakeetan eta galdutako pilotetan, oparietan, hortxe dago galdea, Josean. Saketan da aurreko 10 tanto, Patxi Eugik bike jokatu izkiek eta Ruben Beloki berri behar esan duna. Segi da egiztik izan be pelotakine, be pelotateunene, horre errealo batzuk indizkit da segi da egiztik izan eta gaur ikusiek be pelotakin Patxi Eugi ez daula irabazteik. Lurren gutxi biltzean pelotorrekin, pixuik hartzezun pelotorrekin beha da lauena eta beste pelota indarsu horrekin berriz Ruben Beloki dudik etzeok honen ala. Nik uste aurrenetik gaur Ruben Beloki okertuta etorriala. Aste guztin, atzeneko biru honotan pelota ibueltakal loik ez dulain, okertuta etorriek eta alaxe ibiliek, oker partidu guztin. Josean, eta aurtengoa joan duk, final eder bat ikusi diegu, baina datorren urteko buruz burukorako nik uste piloten kontuarekin beste zerbait egin beharko dela. Nik etzekiat selekzionadorei presio gehiagik jartzen zaien eta ala baldima da presioa kendu egin beharko zaiek eta askatasun gehiagoz lan egiteko aukera eman. Nik etzekiat zer egin behar den, baina aurten hainbat eta hainbat partidutan ikusi dugun hori ebitatzeko nik uste zerbaiten gogo eta baten beharra badagoela. Pixka bat hausnartu eta buelta batzuk eman beharra. Bueno, hortzerek enpresan barrun bazere jendea, dakina, bi enpresetan, pelotarik izan dakok eta dakienak, eta hortze selekzionarek, denak hitzein, eta
gauzek garbi jarri behar zaik. Nei ala, gaur Ruben Belokin pelotak ikeragarri gustatu zaizkiak, ikeragarri. Dudarik ez, dudarik ez. Ikeragarri. Ibiltzen zirenak eta benetako pilotak. Eta urte guztien olako pelotak izan balien, ez zuen, txapelketa guztien izan bazien, ez zuen olako gora beraik izango. Olako gora bera izan dit, materialen batetik bestea, olako estremoik itzala izango partidutan, eta batik bat txapelketako partidutan. Markagailuaren gora berei begira baldin bazaudete ikusiko duzue. Berdinketa bakar bat ere ez dela izan, 10 eta huts aurreratu da Eugi, eta gero gehien hurbildu zaionean ere lautantura jarri da Beloki. 10 eta 14an, baina berriz ere opariak egiten segitu du Belokik, bere aukerak ez ditu aprobetxatu, bere pilotarekin ere batez ere sakean ez du partiduari buelta emateko adina asmatu, eta opariak pilotari handiei egiten zaizkienean hauen normalean aprobetxatu egiten dituzte. Gaur Eugi gehiago izan da, duela 2 urte Beloki izan zen gehiago, eta hortxe daude biak gorenean, aurten gorenean geratu den Apatxi Eugi, lauterdikoa irabazteko favorito nagusia bera zen, eta Unanuek sekulako pasara eman zion, gaur berriz Beloki zen favoritoa, eta Eugik eman dio pasara Belokiri. Baina nik uste oraindik ere final mordoska ikusteko zoria izango dugula, bi hauek protagonista direla, Josean. Oso gazte direlako, lehen esan dauna, Ruben Beloki 17 urteekin, 18 urtein bare, 82 hementxe debutatu zin, kontra gaina, eta 8 urte pasaitukia, eta 25 urte bakarriz dauzke, eta 3 aldiz txapeldun izan dut, eta Patxi Eugire, guain du pelota igaztea. Eta esan dio txapelketan zehar, beak nik uste eskaila gora daela, beste paino, eta nik uste final asko jokatu dutiola, final dezente, urte gauru pasatzitiok asko etzekin, baina bai, final gehiago jokatu dizki alkarren kontra. Eta ikeuk ere lehendabiziko, lehendabiziko ez, irabazioen, buruz buru irabazioen txapel bakarrura, 23rekin irabazia luen. Bai, 23rekin, eta hauek berriz, 28 batak, 25 besteak, beraz, pentsa, sasoirik goberenean aldauden, behar bada oraindik sasoirik goberenera etortzeko, ez dakit, gora zenbat egin dezaketen, baina tira, eta bestea berriz 45 urterekin hor dago, oraindik ere kantxara irteteko zai, Julian Retegi, hori ere gustora ikusiko genuke. Dira, pilotazaleok honen beste zamaituko dugu gure eguerdiko emankizuna, beste partidu bat ere izango da bere alaxe, guk partidu hori grabatu egingo dugu, eta arratsaldean ikusi ahal izango duzue, errepikatuko dugun final honekin batera. Besterik ez, Patxi Eugi gaur gehiago izan da, partidu eder bat eskaini digute, eta nik uste denok ere gustora geratzeko modukoa izan dela. Eskerrik asko gaur ere gurekin bate egiteagatik, eta ongi izan.